umen, aur, gazte eta ezain gazteok. Euskaraz disfrutatzeko edukiak pilatzen dituzue, hau izen moduz. Azteko, Makusin ikusi daiteke Home Sweet Home, Kaliforniatik Erromara, bizitzera doan neskatila baten historia kontatzen duen telesaila. Eta Glu Glu konpainiak Donostiara eraman bodu Loti ederrak, ipuin klasikoaren bertsioa, feminismoaren ikuspuntutik gaurkotua. Literaturan bi gomendio, Arkaitzkano eta Isabel Ergeraren mundua pitzatuta dago, baina antxero biltza, oinez. Euskadi saria irabazi berri duen album ilustratu bikaina. Eta Mondragon Unibertsitatearen UST fakultateak gira bat argitaratu du, iaz, euskaraz, haur eta gazteentzat argitaratu ziren lan guztiek. Bukatzeko Jimmy Jazz elkarteak eta Gasteizko udalak Laurel Kutxaren laguntzarekin 10. antolatu dute musikarientzako gazte talent lehiaketa eta eskola publikoen sareak sortzenek jauzi sortu du. Iruin herrian euskaraz antolatzen diren eskolaz kanpoko jarduera guztiak jasotzen dituen pilatzailea. Hori guztia urrian, azaroan gehiago.